Guatzezeate lehengo asteko bideon zeri buruz hitz egin nun, ez da? Bueno, kaletik etorri naiz, tripodea jarriet kamarakin bideoak grabatzeko asmoz, sofan eseri naiz, eta kriston tarrateko atera jate galtzak. Beste galtza batzu behitut. Gaurko bideon kontatu nahi detena gutxi gora bera burun daukat, baino ez dut pentsatu oraindikan nola kontatu. Grabatzen jarri naiz eta, improvisazioak eta geroko edizioak emango dio forma, eta berze ateatzen dan. Maiatzen zehar eskupelota ikastaro bat iten nahi naiz, egian bertan, emakumentzako eskupelota ikastaroa izan da, emakek antolatuta. Lehengo urten Hernani nintzuten eta urten egian itezutenez, apuntatu initzan. Eta ikastaroa bukatutakon, larun baten jaialditxo bat genuen. Beste herritatik bai etorri zian emakume batzuk, pelotan ibiltzeianak edo ikastaron bat indutenak baita, eta partidu txokin zian denon arten. Ni ez nintzen animatu, ez zitzaiten iruditzen nahiko maila ematen unik, eta nahiago izan nun behiratzen eta argazkik ateratzen nahitu. Eta gero, bertsolari batzuk bai bilizian tarteka bertso batzuk botatzen, eta eguna bukatzeko luntx bat ingenun denon arten, eta horrea bai animatu nintzen. Eta zergatik kontatzei zu eta zergatik jarri nahi zoni buruz hitz egiten, bi arrazoiengatik. Lehenengoa, eskerrak eman nahi nizkielako eta txalogarri eritze zaitelako emakek egiten duen lana. Ikastaron denetariko emakumeek apuntatu ginen, adin diferentetakok eta batzuk lehendikan pelotan ibilitakok edo beste kirolen baten atxutakoak eta beste batzuk ni bezala ez deuna kirolik iten. Eta oso ondo egon zan, oso esperientzia politia izan zen eta ni oso gustua sentitu nintzen. Orduan, eskerrak emateko eta ikusten balin badezue igolako ikastaron bat antolatu dutela zuen ingurun animatzeko parte hartzea. Hoi alde batetikan, eta bestetikan, komentatu nahi nun baita ere, nik ikastaro honetan izena emateko izan dituten arrazoi pertsonal propioak. Berez, helburua baldin badare emakumeak kirola itea animatzea edo kirolera hurbiltzea, nire kasu pertsonalean ez da izan bereziki hori arrazoia, ez daukat interes berezirik kirola iteko. Baina, zeharka ondo dago, gustatzen zait ez zeharkako helburu bezala, kirola itea animatzea. Baina, bereziki apuntatu naiz, neukalako eskupelotakin, txikitatikan arantzatxo bat, eta arantzatxo hori ateratzeko aukera izan da. Txikitan egontzan temporada bat lagunak ohitura handia zeukatena eskupelotan ibiltzeko. Lagunak denetik, neskak eta mutilak. Atxaldea pasatzeko modu bat izatezan. Ta nik ere ibiltzeko gogoa baldin maneukan ere lotxa emate ziten eta enitzan atrebitzen. Ez baldin bazeon beste inor frontoien eta pelota bat baldin maneukan igual probatuko nun, baina norbait azaltze baldin bazan utzi iten nun. Gero ja urtek pasazian eta lagunak ebai pelotan ibiltzeko ohitura utzi zuten eta hortan gelditu zen. Eta orduan, orain dela hilabete pare bat ikusi nunen nire etxe ondoan bertan egingo zala eskupelota ikastaro bat emakumentzako, pentsatu nun arantzatxo ikentzeko aukera politia zala. Gaztegoan itzanen, edo umeoan itzanean oso pertsona lotxatian itzan. Pila bat kostatzen zitzaiten jende berria ezagutzea. Oporreta jute ginen kanpineta, beste ume batzukin harremana itea edo ezagutzea asko kostatzen zitzaiten. Lotxa handia ematen ziten baita jende horren edo zer gauza iteak. Jende horren itzaiteak edo adibidez konpetizion bat antolatzen baldin bazan parte hartzeak oso nerviosa jartzen itzan, ezin nun. Zentzu hortan esango nuke 10 urteko aiora eta 30 urtekoa oso pertsona diferentek diala. Antzekotasun askokin, noski, oraindik kostatzen zait gauza asko itea, baino oso diferentek. Orain dela urte batzuk, pentsa ezina izango zandetzako hau egitea, nire buruak grabatu eta gero interneten jartzea. Edo, ezertaz ezagutzen ez deten jende talde batekin, eskupelota ikastaro bat itea adibidez. Baina egia dago oso normala dela, azkenen azten goaz eta pixkanaka gauzak ikasten goaz eta aldatu itegea. Bai gogoratzen dut oso ondo, ze momentutan egin izan benetan konstiente nire burun gertatutako aldaketa horietaz. Eta hori izan zen, unibertsitaten hasi nintzen momentun. Unibertsitaten hastezean momentu hortan, jende berri pila bat ezagutzen duzu, eta zure burua aurkezten duzu. Eta nik behintzat, nire burua aurkezteko momentu hortan, joera neukan nire deskribapen automatikora jotzekoa. Ze esan nahi dut deskribapen automatikoa esaten detenen. Guk behintzat ikastolan txikitan idazkera ikasi behartzanean, edo testu osatzen haste ginean, edo igual lenguajen eta inglesen bokabularioa eta hartu behar genunen, gure buruaren deskribapen testu txokite genitun, ez?
Txikitan iten un deskribapen hortan nire burua oso lotxati bezala jartzen duen. Eta momentu hartan egia zan, asko kostatzen zitzaiten jende berria ezagutzea, jendean aurren hitz egitea eta hoi dena. Ze gertatzen da, deskribapen hori geratu zitzaitela, hoxe, nire deskribapen moduan, orduan norbait ezagutzen duen bakoitzian horretara jotzen duen. Eta naiz eta urtekin, ni pixkanaka aldatzen jun, deskribapen automatiko hori hor mantendu da. Eta esaten duten bezala, unibertsitatea iritsi nitzanen egin ditzan benetan konstiente, automatikoki esaten duen deskribapen hori eta momentu hortan nintzen aiora, momentu hortan nintzen pertsona, etzeto zela bat. Oso barneratuta neukan ni pertsona lotxati bat nitzala. Eta derrepente ikusi nun, ez, urteak pasala, hoi aldatzen juntzala, eta ja askoz ere erresagoa ite zaidala jendeakin harremana eukitzea, eta ez ezagun engana jutea, edo hoi dena. Oaindik kostatzen zait, oaindikan lotxa mateiate gauza batzuk, eta kostatzen zait gauza berriak probatzea, eta hau dena. Baina ez da inolaz ere txikitan neukan lotxa maila bera. Eta ez dakit egia esan, hoxe da komentatu nahi nuna, askotan pentsatu duten zerbait dalako, txikitatikan automatizatuta dauzkagun deskribapen horiek ingoazela bizitza guztien zehar, konturatu gabe, edo igual pixkanaka konturatzen, gu aldatzen goazela. Eta txikitan egindako deskribapen horiek ez gaituztela zertan benetan deskribatu behar 20 urte berandugo. Ez dakit oso ondo ulertuko dan, esan nahi detena, komentatu deten bezala pixkat improvisatzen nahi naiz, orduan ikusiko da, ze ateratzen den hemendikan. Eta ez dut ez dara moraleja batekin edo ondorio borobil batekin bukatu nahi bideoa, ez da hoi. Komentatu nahi nuen, eskerrak eman nahi dizkiotela emaki, egiten duten lanagatik eta ikastaro antolatzeagatik, oso gustuatu naizela. Eta hoxe, interesantea dela ikustea nola aldatzen gehan gu geu, urtek aurrea junala, eta ni behintzat oso pozina hola horrekin. Eta hoxe da dena. Eskerrik asko bideo ikusteagatik, eta hurrengo arte. Aio!